Berrogeita Durangoko azoka aurten bada. Landako gunean elkartu da Gerediaga elkartea, iaz biltegia izan zen pabiloiak berriro ere bizia hartuko duelako. Itzuliko dira erakusmaiak, korridoreak, guneak, sortzaileak, argitaletxeak, diskoetxeak zein autoekoizleak eta itzuliko dira nola ez, kulturzaleak. Abenduaren 3 tik 8 ospatuko da 56. Durangoko azoka. Abenduaren 3an online denda zabalduko da eta abenduaren 7 arte izango da bertan erosteko aukera. Aurrez aurreko azoka aldiz, abenduaren 4an zabalduko da eta abenduaren 8an itxiko ditu ateak. Erakunde babesle eta parte hartzailei eskerrak emanez hasi du prentsaurrekoan Nerea Mujika, Gerediaga elkarteko presidenteak adierazi duenez aurten, guztira onda 52 partaidek eman dute izena eta 220 erakusmai inguru izango dira. Arratsaldeon guztioi, geroxeago helduko diogu Durangoko azokari, izan ere egun honek badu bestelako lerroburu bat. Murrizketa gabeko aroari lotu zaizkio Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa ere. Osasun larrialdia indargabetu du Labik eta indarrean diren mugaia denak bertan behera geratuko dira bihar. Birusaren eragina endemikoa bilakatu dela iritzita fase berria iragarri du Jaurlaritzako lehendakariak. Birusa esitzeko asmoz Eusko Jaurlaritzak harturiko neurri murriztaileia denak indarrik gabe geratuko dira eta izurri aurreko normaltasunera gerturatzeko modua izango dute 3 lurraldetako herritarrek. Nafarroa joan den astean lotu zitzaion murrizketarik gabeko aroari. Bihartik aurrera beraz, Hego Euskal Herri guztia egongo da izurri osteko fase berrian. Atzo arratsalderako deituta zegoen Labiren aholku batzordea eta bertan hartu zen osasun larrialdi egoera indargabetzeko erabakia. Batzarra amaituta, galderarik gabeko agerraldi batean egin zuen iragarpena Inigo Urkullu lehendakariak. Osasun larrialdi egoera amaituta garai berri bat abiatu dela azpimarratu zuen Urkulluk. Prest gaude garai berri bat hasteko. Zuhurtzia, erantzunkizuna, konpromisoa eta espiritu positiboa beharko ditu. Itxaropen garai berria ireki da. Bihotz-bihotzez eskerrik asko denoi. Bestaldetik Tubacex-eko akordioa izan zen, azokoan izpide grebari amaiera eman eta lantegira bueltatu dira Bart Beharginak. Alfonso Ríos, Comisiones Obreras, Euskadi sindikatuko kidea izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Eguerdiko magazinean izan ere izenpetutakoa protokolo azkarra izan zen, batzordeak langile guztien artean bozketa egitea baztertu baitzuten. Comisiones Obrerasek babesa emateko jarritako baldintza zen eta esana zuen bezala ezezko batek ez zuen bere erabakia baldintzatuko, bada auziak utzitako irakaspena zaritu da Ríos gurean. Guk azken finean gure betiko eredua aplikatu dugu Tubacexen bebai negoziazioa egon behar da. Eta negoziazioa noski agortzen denean, mobilizaziora edo grebara pasatzen gara. Hori uste dugu egin behar dena dela, ezta? Eta gero, langileen arteko batasuna egon da, hau beharrezkoa eta eskertxokoa da, askotan ez da horrela, toki askotan. Eta bebai esango dut, Aiaraldearen etorkizuna bermatu dugula. Apurtxo bet, edo langileek bermatu egin dutela bebai. Eta gero, akordioaren aldetik, irteera traumatikorik gabeko akordioa lortu egin dugu, garrantzitsuena zena. Eta gero, gure jarrera, Comisiones Obreras sindikatuaren jarrera, gure ustez, langile osoei, kontsulta egin behar zitzaien, ez dakit, referendum baten bidez, edo halako zerbaiten bidez, eta hau zen gure jarrera, eta eraman dugu enpresa batzordera, baina enpresa batzordeak ez du onartu, baina gure jarrera, noski, hau zen. Argindarraren batazbesteko prezioak marka berri bat jarriko du asteazken honetan Espainiar estatuko handizkako merkatuan. Zehazki €228 balioko du megawatt orduak.
Gakoak saioan, Mikel Otero Euskal Herria Bilduko kide elkarrizketatu dute eta haren iritziz, Espainiako gobernuak neurri gehiago hartu beharko lituzken herria arautzeko. Elektrika handiei aski dela, esan, eta hauei planto egiteko garaia dela azpimarratu du ere, eta argindarraren prezioaren etengabeko gorakadaren aurka urriaren 8an gaueko 10:00 10:30 bitartean, itzialdi elektrikoa eta kazola jotzea egiteko deia luzatu du. Bai, hori da, ezta, iruditzen zaigu, iritsi dela momentua elektrika handiei aski da esateko, ze gasaren prezioa altu egongo da, baina ez da bidezkoa, argindar guztia gasaren prezioaren tamainan ordaintzea, ezta. Eta, bueno, horri batu behartzaio, azkenean, Espainiar sistema elektriko biziatu eta perbertso baten menpean gaudela, eta guk ez dugula, ez katalanek, ez galegoek, ez balearetakoek, ez euskal herritarrok, ez daukagula modurik beste prezio finkatze sistema batzuk ezartzeko edo elektrika handien gehiegikerien aurrean neurriak hartzeko gaitasunik, hau da subiranotasun falta bat dagoela. Beraz, bi arrazoi daude hor nagusiki, ezta? Alde batetik subiranotasun energetikoa eskatzea, erabakiak hartzeko eskumena izatea, eta beste alde batetik planto egitea enpresa handiek egiten duten lehendabizi iruzurrari eta gero egiten ari diren txantaiari. Gaiz aldatuta Espainiako gobernuak herri batasunako kidei bombak bidali zizkiela azaleratu du dokumentu batek. Antoni Asunción Espainiako barne ministro ohiak, CSIT Espainiako inteligentzia zerbitzuko orduko zuzendari Emilio Alonso Manglanorekin bazkaria izan zuen 1994ko abenduaren 22an. Bilkura hartan izandako hizketaldiak grabatu egin zuten eta edukiaren zati bat argitara eman zuen atzo ABC egunkariak. Bazkari hartan, Antoni Asunción barne ministroiak HBko kideen aurkako paketeen atzean Corcuera zegoela aitortu zion CSITeko zuzendari izandakoari. Bada alaxe ekin diogu albisteiari, bada lelopean egingo da Durangoko azokaren 56. edizioa. Abenduaren 3tik 8 izango da, 3tik 7 online bidez eta 4tik 8 aurrez aurrekoa. 220 erakusmai egongo dira, goizean egin dute aurkezpena Durangon eta bertan izan da Iker Agianaga kazetaria. Bada lelopean ospatuko du aurten Gerediaga elkarteak 56. Durangoko azoka. Normaltasunerako bidea hartuko du azokak aurten eta diskoetxe eta argitaletxeek estanak jarri ahal izango dituzte landako gunean. 220 salmai jarriko dituztela iragarri du elkarte antolatzaileak landako gunean bertan egindako aurkezpenean. Esan beharra dago gainera, asteartean labiak hartutako neurrien arabera 100% bete ahal izango direla azokaren gune guztiak. Baina hala ere, antolatzaileek zuhurtziaz jokatzeko eskatu dute, eta datu zehatzak aurrerago emango dituztela iragarri. Horrekin batera 56. edizio honetako kartela ere aurkeztu dute ekitaldian. Leire Urbeltz, artista iruindarrak ondu du kartela eta buruan izan du azokaren lehenengo edizioa, baina gaur egunera ekarri du irudia osatzeko. Izan ere pandemiaren osteko azoka berrasmatzearen ideia irudikatu nahi izan du. Itzuliko dira erakusmaiak, itzuliko dira korridoreak, itzuliko dira ahotzenea, irudienea, kabia, saguganbara eta esenatokia. Eta itzuliko dira sortzaileak, argitaletxeak, diskoetxeak, zein autoekoizleak. Eta itzuliko dira, hori espero dugu jakina, nola ez, kulturzaleak. Aurrez aurreko azokak aldiz sare bidezkoari gehituko zaio aurtengoan, iragan urtetik ikasitakoak aplikatu eta internet bidez azoka ere funtzionatuko duela azaldu dute aurkezpenean. Online mundua eta mundu presentziala batuta kulturzaleek aukera guztiak izan ditzaten. Aurtengoa bikoitza, bi aurpegi izango ditu azokak, digitala eta aurrez aurrekoa. Iazko esperientziari jarraipena emanez, norberaren etxetik azokaz gozatzeko aukera ere izango da. Bai, azokako produktuak online dendan eskuragarri egongo dira eta streamingez azokako areto nagusiko ekitaldiak eta hotzeneako zuzenekoak ere jarraitu ahal izango dira. Iragan urteko etenaren ostean Durangoko azokak presentzialtasuna berreskuratuko du bere 56. ediziorako.
Hala iragarria zuen Gerediaga elkarteak irailetik eta hala berretsi du Durangoko landako gunean bertan egindako aurkezpen prentsaurrekoan. Egoera epidemiologikoaren bilakaerari so egon dira antolatzaileak eta horrek baldintzatuko du aurtengo azoka, noski. Hala ere, apustua egitea erabaki dutela azaldu du elkarteak eta urteroko sortzaile eta kulturzaleen arteko harremanak berreskuratu nahi dituztela. Salmai fisikoek bat egingo dute iaz martxan jarritako interneteko salmentarekin. Eta hain zuzen joan den urteko edizioa bukatu berritan Nerea Mujika Gerediaga elkarteko lehendakariak adierazitako asmoa berretsi du orain elkarteak. Presentzialtasuna berreskuratzearena alegia. Horretarako, irailaren 19 arte izan zuten argitaletxeek izen emateko aukera. Azoka bera, abenduaren 3tik 8 garatuko da Durangoko landako gunean zein sarean. Horrez gain, ahotsenea bezalako guneak ere itzuliko dira, ez da, Iker? Aurkezpenean azaldu duten bezala, ahotsenea eta azokaren inguruko bestelako guneak ere itzuliko dira aurten. Horietarako izen eman beharko dute sortzaile ezberdinek. Eta urriaren 8 ostiralean zabalduko zaie aukera hori, hain zuzen goizeko 9:00. Durangoko azokako kontuak horrela, eguneko beste albiste nagusiari helduko dugu jarraian. Nafarroan aurreko astean gertatu bezalaxe pandemiagatiko murrizketa gehienak bertan berak geratuko dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta horren aurrean zer diote herritarrek, jarraian ikusiko dugu. Gasteizen izan baikara oinezko galdezka. 14 egunetako intzidentzia tasak 18 hilabeteren ostean Hego Euskal Herria normaltasunerako bidean da. Nafarroak pasaden astean bertan bera utzi zituen neurri murriztaileak. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz gauerditik aurrera ekingo zaio fase berriari, birusaren eragina endemiko bilakatu dela iritzita. Osasun larrialdia indargabetu du Labik eta indarrean diren mugaia guztiak bertan bera geratuko dira bihar. Beraz, ordutegiekin, espazio publiko zein pribatuetako gehienezko edukierekin eta talde bilkurekin loturiko muga nagusiak desagertuko dira. Edo nola ere musukoa erabiltza nahitaezkoa izango da leku itxietan eta pertsonen artean 1,5 metroko distantzia mantentzerik ez den kasuetan. Horrez gain espazio itxietan eta 5.000 ikusle baino gehiago sartzen diren lekuetan 180ko edukiera mantenduko da. Eta fase berri honen aurrean zer diote herritarrek? Boda garaia, oraindik erabiltzen dute maskarilla, baina, pozik. Bukatzen bada pozik egongo naiz. Batez ere hori, tabernetan eta atetxetan. Orain arte, egon gara hor, estua. Yo sí tengo ganas ya. Además de que soy camarera, soy de barra ya. Y tengo ganas de bailar y tomarme un cubata en un pub. Itxe egiten duten horrela egin behar du, horrela behar du. Ez naiz zientifikoen, ez naiz expertua eurun. Ados nago. Ahora ya va siendo, ahora, por supuesto. Lo que hace falta es que sea y que no vayamos para atrás otra vez. Que nos liberen de todo o de lo que más se pueda, y porque ya llevamos mucho tiempo con esto de la pandemia, ¿no? Y a ver si tenemos suerte y se acaba para siempre. Beste batzuk aldiz ez daude oso konforme. Es una cosa que yo lo tomaría a priori o por una decisión personal, no. Yo me sigo cuidando. Como me ves, me pillas con la mascarilla. Gauerditik neurri guztiak bertan behera geratu arren pixkanaka egin beharreko aldaketa dela diote batzuek. Baina poliki, ni maskarillak adibidez tranbietan eta autobusetan ondo iruditzen zait. Eta gero kalean ja gogoak ditute, ja kentzeko eta ez erabiltzeko. Eta gaiz aldatuta, Antoni Asunción Barne ministroiak herri batasunako kideen aurkako paketeen atzean Corcuera zegoela aitortu zion, zezideko zuzendari izandakoari Udane Arbeok azalduko digu. ABC egunkariak argitara eman duenez, Felipe Gonzalezen gobernuko Jose Luis Corcuera ministroaren aginduz, bonba gutunak bidali zizkien herri batasunako hainbat kideri. Tartean legoke 1989an Jose Antonio Cardosa postaria errenterian hil zuen bonba. Antoni Asunción Espainiako barne ministro ohiak CSIC Espainiako inteligentzia zerbitzuko orduko zuzendari Emilio Alonso Manglanorekin bilkura izan zuen 1994an. Han izandako hizketaldia grabatu egin zuten eta edukiaren zati bat argitara eman zuen atzo ABC egunkariak.
Berriketaldian Asuncionek zera esaten dio Manglan hori. Corcuera ministroak HB-ko zenbaitkideri bombak bidali zizkiola postaz eta pertsona bat hiltzela horren ondorioz. Aipamena 1989an Errenterian hiltzen Jose Antonio Cardosa postareari buruzkoa da. Cardosari eskutan lehertu zitzaion Ildefonso Salazar, HB-ko kidearentzat zen gutun bomba. Honez gain HB-ko beste zenbait militanteri ere bidali zizkieten lehergaiak, eta orain abezek dio Felipe Gonzalezen gobernuak bomba hauen ardura etari leporatu ziola arreta desbideratzeko. Asuncionen esanetan gobernuan ezin ikusiarena egin zuten estatu eta instituzioak defendatu behar zituztelako. Atzo argitara emandako informazioaren inguruan, Espainiako Kongresuan premiazko azalpenak emateko eskatu zien EH Bilduk Corcuerari eta Fernando Grande Marlaska egungo Espainiako barne ministroari. Y lo que sí choca es el tremendo silencio que hubo ayer por parte de las autoridades, por parte del gobierno, que nadie dijo nada cuando se está señalando a un ministro del Interior del Gobierno de España como responsable de actos de carácter terrorista y que llevaron en definitiva a la muerte de una persona como fue un cartero en Errenteria en el año 1989. Gaineratu urte hauetan estatu terrorismoa ez ikertzeaz gain, gertatutakoa ezkutatu eta edozein ikerketa oztopatzen saiatu direla, eta honako hau ez dela kasu isolatu bat. Nabarmendu du gerra zikinaren kapitulu gehiago daudela argitzeko. Horrez gain gaur epaitu dute Joseba Alvarez kaleko saltzaile baten atxiloketan udaltzaingoaren lana oztopatu izana leporatuta. 2018 urtean Donostiako Parte Zaharrean gertatutako atxiloketa bat oztopatu izana leporatuta epaitu dute militante donostiarra. Musa izeneko kaleko saltzaile bat atxilotzen ari ziren poliziak eta beste auzotar batzuekin batera bertaratu zen Alvarez ingurura. Salaketaren arabera Donostiako udaltzaingoaren jarduna trabatu zuen militanteak eta fiskaltzaren txostenean zehazten duenez, udaltzainei oihu eta agirika ere egin omen zien. Ordea Koldo Arribilagaren heriotza salatu dute Gasteizen Osakidetzakuko egin zion gizonak zuen gaitzaren ebakuntza egitari bizitoki egokirik ez izatea argudiatuta. Irailaren 8an hil zen Arribilaga, urtebete lehenago ordea Osakidetzak uko egin zion haren gaitzaren aurkako ebakuntza egitari, gizonak ez zuelako bizitoki egokirik ebakuntza ostekoa egiteko. Izan ere 2019an amarekin bizi zela etxetik bota zuten hipoteka ez ordaintzagatik. Andrea Zahar etxe batera eraman zuten eta Arribilaga familiaren lonja batera joan zen. Txiroen aurkako gerra gelditu lelopean eginiko protestan salatu dute heriotza eta deitzaileek erakundei egotzi diete erantzunkizuna, ez ziotelako alternatibarik eskaini eta ohartarazi dute milaka pertsona daudela egoera berean. Eta etxe bizitzaren aferari helduta Espainiako gobernuko koalizioa osatzen duten bi alderdiek, PSOE eta Unidas Podemosek akordioa erdietsi dute 2022ko estatuko aurrekontu orokorrak eta etxe bizitzaren legea onartzeko. Etxe bizitza legeari dagokionez besteak beste, mugak jartzen dizkie etxe jabe handien alokairuen prezioei, tentsiozko merkatu eremuetan erreferentziazko indizeak ezarriz kontratu guztientzat. Hala etxe jabe handiei jabetzen 10 etxe bizitza baino gehiago dituztenei privilegio fiskalak kenduko dizkiete eta murriztu egin beharko dituzte legez alokairuen prezioak. Bestetik etxe jabe txikiek ere alokairuaren prezioak jaistea bilatuko da. Baina kasu honetan prezioak izoztea izango da formula abantaila fiskalak eskainiz hala egiten dutenei. Bada etxe bizitzen gaiari tiraka Bilboko maizterren sindikatuak protesta egin du bart, arratsaldean hilaren 13an atxurin egingo den etxegabetze baten kontra. Eta bide batez, bankuek interes ekonomikoak herritarren bizitzen gainetik jartzen dituztela ohartarazi du ekimenak. Datorren asteazkenean urriaren 13an Bilboko Atxuri auzoko familia bat etxegabetuko duten. Hala, maizterrak sindikatuak bart arratsaldean elkarretaratzea agindu. Eta bertan etxegabetzearen erantzunle bakarra Santander bankua dela ohartarazi du. Santander bankua Pilare familiak urriaren 13an biziko duen etxegabetzearen erantzunle bakarra diru publikoarekin ezartu zen. Hipoteka ezin ordaintzeagatik familiei etxebizitzek desjabetzen zizkien bitartean. Horrez gain sindikatuak salatu du Santander bankuak eta gainerako bankuek
urteak daramatzatela interes ekonomikoak herritarren bizitzen gainetik jartzen. Landerrek eta etxebizitzako gainerako patronalak urteak daramatzate beren interes ekonomikoak gure bizitzaren gainetik jartzen. Urteak daramatzate itotzen lau hormen artean lo egin ahal izateko. Urteak daramatzate prekaritate existentzialera bizi segurtasunik ezera eta bizi garen etxebizitzetatik kanporatuak izateko beldurrera kondenatzen. Gauzak horrela, Eusko Jaurlaritza eta Bilboko udala garatzen ari diren etxebizitza politikari aurre egiteko, herri eta klase egiturak defentsa kolektiborako mekanismo berriak eraikitzen ari direla azaldu du Maizterrak sindikatuak. Gainera, hilaren 13an auzo elkartasunez etxegabetzea geldituko dutela berretsi du sindikatuak. Izan ere Bilboko auzotarren ustez, alokairuen igoerak, pisu hutsak, hotelak eta pisu turistikoak besteak beste ez dira ezustean gertatu diren arazo isolatuak. Beraldetik Juriko Alde Zaharreko etxebizitza sindikatuak auzokideen behar materialei erantzuteko espazioak birjabetzea ezinbestekoa dela uste du. Horregatik martxoan Arrakala espazioa okupatu zuten 40 egunetara ustu zuen poliziak, baina gainera astelehenean Arrakala gunearen kontrako prozesu judiziala abiatu zen sindikatuko 3 kide auzipetu dituztelarik. Batak gauzak horrela direla Bilboko etxebizitzen aferan eta Arrakala espazioaren prozesua jorratzeko azet etxebizitza sindikatuarekin izan da hamaikako lantaldea. Alokairuen igoerak, pisu hutsak, hotelak, pisu turistikoak eta bar, ez dira Bilboko 7 kaleetako auzotar batzuen ustez ezustean agertu diren arazo isolatuak. Hala, krisi sanitario eta ekonomikoaren erdian, azet etxebizitza sindikatuaren iritziz auzokideen behar materialei erantzuteko tresnak garatu eta horretarako espazioak birjabetzea ezinbestekoa da. Horrela, martxoan Arrakala espazioa birjabetu zuten. Sindikatuak azaldu duenez, larrialdiko etxebizitza, sindikatuaren egoitza politikoa eta azetu herri biltegiaren egoitza izateko asmoarekin jaio zen. Zeten egoitza politikoa etxegabetuentzako larrialdi bezalako etxebizitza bat izatea eta azetu herri biltegiaren egoitza bezala izatea. Baina espazioa aurkeztu zutenetik jazarpen poliziala etengabea izan dela ohartarazi du sindikatuak. Espazioa aurkeztu genuen momentuan jazarpen poliziala etengabekoa izan zen, lan egunetara gerturatzen ziren pertsonak identifikatuaz, argazki edo bideoak grabatuaz. Espazioak 40 egun iraun zuen, maiatzaren 11an Arrakala hustu zuten. Urriaren 4an Arrakala Bilboko espazioaren aurkako prozesu judiziala abiatu da. Azeteko 3 kide auzipetu dituzte usurpazio delitua eta kalteak eragitea egotzita. Gainera, sindikatuak Bilboko udala seinalatu du jazarpenaren eta hustutzearen arduradun politiko gisa. Desalojoaren eta prozesu guztiaren izaera politikoa eta arduradun argi bezala identifikatzen dugu Bilboko udala, ez? Gaur egun etxebizitzarako eskubidea bermatuta ote dagoen zalantzan jartzen dute askok. Asteartean PSOE eta Unidas Podemos alderdiek akordioa erdietsi dute etxebizitzaren legea eratzeko. Hala, azetek nabarmendu du etxebizitzaren afera ez dela konjunturala, estrukturala baizik. Horregatik erreformaren alde egon arren horren muina jabego pribatua babestea dela azaldu du. Dugu etxebizitzaren arazoa ez dela konjunturala, dela estrukturala, beraz jabetza pribatua existitzen jarraitzen duen bitartean, etxebizitzaren arazoak existitzen jarraituko du. Horrek ez du esan nahi erreformen kontra gaudenik, baina bai ikusten dugu beraien muina beti izango dela jabegoa babestea. Gainera, aurreikuspenen arabera kaleratzeak 13% igoko dira. Horrez gain, babes soziala bukatzean, Estadistikako Institutu Nazionalak beste 78.000 etxegabetze egongo direla iragartzen du. Gainera, azet sindikatuak azaleratu du egoera okertuko dela. Azkenean jartzen ari diren neurri horiek apurrak besterik ez dira neurri puramente reformista eta oso propagandistiko batzuk,
datuek adierazten duten bezala, ezta? Eta orduan, gure aurreikuspena da, egoera hau gero eta gehiago larriagotuko dela, ez? Edo nola ere, sindikatuak berretsi du auzo boterez eta defentsaz estrukturala den arazoari ahalik eta erantzun integralen eta indartsuen ematea dutela helburu. Etxe bizitzen bueltakoak ala, hitzordua dugu gaur gaueko 10etan pantaien aurrean, Altxaburua saioaren atal berria estreinatuko da gurean 11 telebistan. Ostalariek hilabete gogorrak pasa dituzte pandemiaren ondoriozko neurri murriztaileengatik eta asko arriskuan ikusi dituzte beren negozioak. Hilabete hauek nola bizi izan dituzten kontatu diguten Nafarroako hainbat ostalarik, ez galdu. Zuentzako nolako izan da? Imaginatzen dut, enpresa bezala hau dena antolatzea izan etzela eromena, ez da burua uste ikaragarria. Bai, eta gutxi gora bera purtsu bat jarratzen du izate pixka eromena. Zeren neurriak dauden bitartean, nahi ala nola, ez dituzu azkenan zure errekurtso guztiak eskura. Orduan, egon bar zara nahiko estu gauzak antolatzen. Eta, esan duzun bezala, pandemia hau izan da hori, eromena. Estresa, baina monumentala. Eta orduan ezen ekin zer egin. Galdutak ibili ginen denboraldi guztian. Gastuak, oraindik jarraitzen zuten, ez? Bai elektrizitatea, mankomunitateko fakturak, alokairuak, nik gure kasuan, bai mesoneko alokairua jaitsi ziguten edo paralizatu ziguten bertan bera, ez momentuan, beste guztia pagatu behar zen. Orduan egin behar zen, bankuetara joan, dirua eskatzera. Diru hori ez dakizu ez da noiz pagatuko duzun, ez nola, zenbat denboraldian egongo zen itxita, eta guzti hori eramaten zaitu beste estres modu batera. Gure proiektuaren atzetik badaude, beti izen abizenak dituzten ekoizle batzuk ez, eta ekoizle txiki horiek, eta beraiekin lan egitearekin oso harro gaudenak, eta esan genuen, egoera gogorra baldin bada guretzako, beraientzako ere, guazen denda irekia mantentzea, elikaduraren zatia, eta denda online jarri genuen, salmenta garai hartan salmenta pila